Aiurri aipamen berezien 5. edizioan azken zatira iritsi gara. Oraino 2010 urtean nabarmendu diren pertsonak, kultur jarduerak eta taldeak saritu ditugu. Segidan ohorezko aipamena banatuko dugu. Horretarako, gerturatzeko eskatuko diogu Jon Unanue Larramendi Bazkoneko lehendakariari. Antxelmo Larrarte Roteta da, aurten gure ohorezko aipamena jasoko duen gizona. Orain, sari horren, aipamen horren zioak, arrazoiak azaltzea dagokit niri. Eta gure arrazoiak aberatsarenak dira, ez pobrearenak. Antxelmok inoiz erakutsi izan digun bezala, bai baitira 3 gauza mundu honetan seguru galtzen diranak. Urrutiko egur ilarra, alferraren indarra eta pobrearen arrazoia. Beraz, gure arrazoia pobrearena behintzat ez. Antxelmo Larrarte Roteta herri honetan Larraulen jaio zen 1932 urtean. Orain 79 urte. Larrunbide Etxeberri baserrian. Bertan hazi, bertan gizondu eta bertan bizi da geroztik. Familiaren baserrian, bere 2 anaiekin. Bera aurra azala, herriko beste ume batzuekin arregietako garbilekura joan oizan. Bertan, herriko emakumeak arropa garbitu eta lixiba gotzen zuten bitartean, beraiek, umeek, gaikaldean sasi artean izkutaturik, haien arteko elkarrizketa eta kontu zuritze guztiak entzuteko. Antxe jantzizia izkutun. Hala da ez, Antxelmo? Emakumeek aurrean inoiz esango ez zituzketen kontuak entzuteko, alegia, sekretu guztiak. Antxelmo Larraulgo eta eskualdeko etnografo batek bezala jardun du. Ez jakina metodo zientifikoarekin, lekuko eta berri emaile gisa baizik. Aiurri Amaboskarian idatzita utzi duen artikulu eta erreportai sorta zabalean, bere biziaroko 11 pasadizo, gertakari eta ateraldiren berri eman izan digu, eta haien bidez ezagutu dugu neurri batean Antxelmo bera. Ondare politia jarri dezu gure eskuetan, Antxelmo. Txikitandik, arregietako garbilekoan kontuak entzuten zenituen garaitik, gogoan biltzen eta lantzen joan zeana. Horregatik guztiagatik, Antxelmo, ohore eta poz iturri dugu, zuri ongi merezi dezun aipamen hau egitea. Sari hau eskaintzea. Mila esker, Antxelmo, Manuel Larramendi kultur bazkunaren eta Aiurriko kazetari eta langileen izenean. Beste batek esan du, ez ustekoa, baina ezagode, ez usteko izan da. Baina bakit, bilotzez eskitia dela, da bilotzez eskiditakoa, bilotzez hartia dela. Hori goxe eguet. Aiurri, gaztetxo zan, nik aurrengo elkarrezketa eginakoa, baina, orduako, 36. zenbakila bazan. Behintzat, itxuraren ez, oinez igaseta jaio zan. Ba esaia zar bat, eta hoxe egoak nahi nuke, hoxe dio, eizu hon, ez da gezulan hon. Gugi ezer gutxi hindeu. Detia iranzu,
kutsatik ireki, barru malmatean. Ez da on asko ikia, baina, behitzat, nahezi duen haso zer, aliatu gara. Nahi lehen hori gertatu naiz, zerbait honei, da askoz gehiago gehin, ordan etorziak. Oain bestea gehiago, da eskera danoi, bai Larramendi Kultur Bazku nahi, bai Aiurriko langile dia nahi, izan dia nahi, eta baita etorri zaten guzti dire. Horixo ba.